Egun hau antolatzie pentsau gendun, ba, azkenien ikusi gendulako gure inguruen badauzela proiektu autogestionatu asko, ez? Eta mobitzen garela nahiko edo oso interesgarri ikusten dugulako hori, bueno, ikusten dugulako proiektu autogestioa ardatz moduen, ez? Ba, ikusi je dauzen hainbeste proiektu eta holan, eta gogue dauzela, pentsau da, ba, jode, ordu da, ezta? Eta dekusen goguekin guesan egin jetzauz. Orduen bai, pentsau guen jule, ba, batu eta ba, dano batera, ba, igual saretu ero, ezta? Ba, danon arteko ba, kontaktuet, elkarlanak. Badauz, ba, badinoko hortu sozial eta tiketorri da jentie, haitu proiektu komunikatibotik be bai, barraskiloretik be bai, bai, Elorreko txoko feministatik, bilgune feministatik be bai, zapuetxetik. Ikusi da, hoi momentuen Durangaldien proiektu diferente nahikotxo dauzela, ba, bai, bakotzak bere esparru nero, baina ba, autogestiño helburu dekon proiektu dizela, ezta. Bueno, nik uste dut, autogestioa dela ba, erraminta bat, bizi dugun sistema honetan, edo honetatik apur bat urteteko, ez? Eta alternatiba bat moduen, erraminta bat moduen, erabili aldana, gauza guk nahi dugu zen, edo guk ondek ustun dugu zen ikuspegitik eraikitzeko. Soziale kapitalista honetatik ba, urtetako, ero honei aurre iteko ikusten duen ba, bidietako bat, horraz tresnia zero autogestinua ibilitea, uste dugu guzti honi bueltat emote. Bueno, uste dugu bai gaurko egunek balio izan dozkule bapur bat harremantzeko eta esagutzeko autogestioan gabizen ba, aurpegi ezberdinak. Eta horregaitik uste dugu gaurko izan dela hasiera bat, eta hemendik aurrera ba, indartzen joango dela, eta ba, saretu ondoz nahaino gehiago saretuko garela, eta ba, hori, ba, proiektuan hasiera izan dela, eta indarra hartzen joango dela hemendik aurrera.